Por quinto año se ha presentado el programa Mintza Laguna, donde se pretende impulsar el euskera en las relaciones sociales del día a día. Gogora dezagun, Mintza Laguna egitasmoaren helburua beti dela eta izango dela euskararen erabilera bultzatzea orokorrean eta bereziki ikasten ari direnei klaseetatik kanpo erabiltzen laguntzea. Horretarako eta egoera ekonomikoa oso osoa ez bada ere, udaletik ahalik eta baliabide gehien jartzeko alegin berezia egiten ari gara. Gure ustez, benetan merezi duelako. Cada año la participación aumenta y se han pasado de algo más de 50 personas en la primera edición a los 123 del último año. En cuanto al perfil de los asistentes a este programa, hay desde Euskaldun Zaharras hasta gente que está aprendiendo euskera. Tipología oso desbreñeko jendearekin, badire batetik, beren euskararen jabe osoa direnak eta beraz, beren ondasun hori partekatzen dutenak beste jendearekin. Badire euskara ezagutu bai, baina praktikatzeko aukera handirik ez dutenak, badira euskaldun zarrak izan, baina bueno, bestelako euskara batzuekin kontaktuan jarren nahi dutenak, badira euskaltegian ikasitakoa landu nahi dutenak eta bar. Ta guztira horrek ematen du 123 laguneko talde handi bat. Lagun horiek biltzen dire 20 taldetan, iaz ala izan da behintzat, 20 taldetan, talde txikia dira, beraz, eta etengabe euskara zaritzeko aukera ematen dutenak. Además, se realizan diferentes talleres como el de maquillaje, el de la huerta en balcones organizado por Endania y otras muchas actividades que sirven, en muchos casos, para practicar lo aprendido en los euskaltegis. Guk oso ikusten dugu euskaltegietan egiten den lanketa, zalantzarik gabe, nion ikusten diogu osagarritasun osua proiektu honi, ez? Eta hain zuzen ere, ba, gure herritarrak diren pertsona horiei, ba, sare sozialak termino badakit beste kontu batzutarako erabiltzen dela. Nion hain zuzen ere, gizarte sare horietan euskaraz normaltasunez aritzeko, elkar aberastuz aritzeko, ondo pasatuz aritzeko, ba, aukerak eskaintzen ditulako. El plazo de inscripción finalizará el próximo 7 de noviembre.